ametsagegi bihurritezen garaia Euskal Herria. Horretarako behar ditugu gogota bide berriak. Asmo horretan bere indarrak bildu daduzka jarriak. Aseditezen errizarroen goze eta egarriak. Demokrazia izaundiakin Estalin airik ez urra. Bere legeak ere betez eta gainetik eburra. Herri bat gera eta gogoa izateari eusteko. Langile herri nortasun hori ez da dukagu usteko. Gudakarkegon asmoa deku norgeran erakusteko. Bueno, berso hauek Gabiriko Eusebi Arzabalek indakoa dira. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Aurrekoan, zumarratar batek esaten zidan, jo, gure etxean bost gera eta bost horietatik lau kutsatuta. Gutxi iraun zuen egoera hori horrek. Urrengo egunean, etxeko bosgarrena ere, amenatzen dagoena, kutsatuta zegoela azaldu zan. Zeharo nahastuta bili naiz, neu ere, egun hauetan. Egoera kazkianoa, dirudi. Daramat, bila bete, baino gehiago, etxean nagoenean, zer egin jakin gabe. Andrea, kutsatuta daukat. Ukitzeko gogoz, baino kutsatzeko beldur naiz. Baino bueno, Zumarragako garbiena izainik, hori diote behintzat hainbeste lupa basa eta gero, lortuko dugu danor artean, gaitz hau eramatea. Ez nuke ahaztu nahi, Euskal Herri osoan, 40.000 lagunek ezin aurkeztu daudenak. Euskal Herriak, Legazpik, Zumarragak eta Urretxuk aldaketa garaia bizi du. Edo hobe esanda, garai aldaketa bizi du. Ziklo politiko berriaren erronkak handiak dira eta erronka horiei aurre egiteko guk ere bildu beharra daukagu. Beharrezkoa da herri aliantza zabal bat osatzea eta egituratzea. Legazpi, Zumarraga eta Urretxuko bildu horren adibide garbia da. Urte luzez elkarri bizkar emanda bizi izan garen eragile politikoak eta herritarrok elkar hartuta etorkizunari ateak zabaltzea erabaki dugu. Anitzen artean elkar ulertuz. Hemen gaudenok, Zumarraga, Legazpi eta Urretxuko bildu osatzen dugun gizon eta emakumeak ez gara politiko profesionalak eta ez gara izango. Ez gatoz soldata irabaztea, ez gatoz promozio pertsonala, bilatzera. Herriaren zati gara eta herritik sortuak eta gure ezaugarriak sorleko dugun herri horren berbera dira. Lana eta militantzia, apaltasuna, baina erabakitasun osoa. Lanerako prestatutasuna eta gogoa. Apaltasun osoz gure herriaren babesa eskatzera gatoz. Guztion artean etorkizuna eraikitzeko eta ziur gaude herritar askok eta askok bilduk piztu duen ilusioarekin bat egingo dutela maiatzaren 22an. Ez dugu baldintzarik gabeko botoa nahi. Garrantzi handiko erabakiak herriak behar berak hartuko ditu eta horretarako erabakitzeko behar diren tresnak martxan jarriko ditugu. Ez dugu postalezko Zumarragak
soil bat nahi kanpotarrei irekitakoa, baizik eta herritarrok herritarrontzat eraikitako Zumarraga bat nahi dugu. Zumarraga bizi bat nahi dugu. Horretarako zuen guztion beharra dugu. Gora Bildu!